Muchas gracias a todos y a todas por estar hoy aquí en esta despedida de la cuarta edición de la reforestación de los montes de Muskiz. Esto, la verdad es que, aunque sea un tópico decirlo, no hubiera sido nunca posible sin el Ayuntamiento de Muskiz en primer lugar y todas las instituciones que han estado al frente de este tema, como son Diputación Foral de Vizcaya, Petronor, entidades privadas y Fundación Caixa. Muy importante esa colaboración y sobre todo, y no quiero olvidarme de los voluntarios que han dejado todo su tiempo a disposición de... Ya hacía buen tiempo, mal tiempo. Bueno, en mal tiempo al final nos ha fastidiado este año un poquito porque de hecho han sido más de... vamos a ver, son 7... Bueno, más de 1000 y pico chavalitos y chavalitas, estudiantes de los 5 centros de Muskiz, los que han participado este año en la plantación. Y han sido del orden de 3000 alumnos los que han pasado en estos 4 años por los montes de Muskiz, replantando el monte y recuperando monte. Ni akordatzen naz, orain dela 6 urteia dira, martxoaren 29an, Ganguren, Bilbon, geunden zute batean, eta deitu joskuen hemen zutea zegoela hemen Muskizen. Ni akordatzen naz nola etorri nintzen handik bera, kaminutik, handik goitik, eta kostaldera begiratzen eban, eta han ikusten aben kriston argitasuna, zutearen argitasuna, eta pentsetan aben, hostia, hau grabea da. Orduen jarraitu neban autopistatik eta Pobeñatik helduta, kolpea itxela izan zen, niretzako arima jauzi egin zitzaidan. Oinetara jauzi egin zitzaidan. Kalorkoz erreka, hor egin dugun plantazioetan, kalorkoz erreka dena erren zain, dena zaigoen beltza, eta ordu betean dana osorik errein zan. Dena beltza, iluna eta dena erreta. Eta orain, 6 urte pasata, postasuna da hau martxan aurrera eramatea. Batez ere, Muskizko biztanleen bizilagunen kontua izan dalako, eta bebai belaunalien arteko kontua izan dalako. Lehenik eta behin, eskolako gazte eta irakasle guztientzako eskerrak emon, gero bebai nola ez El Cerro de la Llosa elkarteari eskerrak emon benetan, beraiek izan dira eta Marse bere buru izan da hor aurra eraman duen elkartea, eta batez ere dudarik gabe Juan Pretonorreko agintari bat, bebai Inigori, Lakaixekoari eta bebai alkateari eta zinegotzi guztiei, eskerrak emon benetan. Beno, hor gagoan sartzeko, 2022tik 2026ra bitartean hor landatu ditugu 15.000 zuhaitz, landatu ditugu 3 hektarietan. Segurazki azkenian estaliko ditugu erreka osoa eta izango dira 30 hektaria edo gutxi gora bera. Helburua beti izan da, batez ere, arro hidrologikoa, arroio kalorkozen edo, hobeto esan da, kalorkoz basoa, hor, arro hidrologikoa babestea, eta bebai, Muskizko biztanleentzako horrelako babes klimatiko haukin, datorren garai zalantzagarrietarako aurre egiteko. Gero bebai, Bizkaiko baso zerbitzua, zaintza eta lanak egingo ditu aurrerantzean, bebai proposatuta dau aizialderako eta paseo emoteko zarbideak jartzea, eta batez ere, gerorako proposatuta dau, urrengo, edo datorren urterako, jarraitzea beste ekintza batzuekin, ondino, Marze eta El Cerro de la Llosak esango dizkigute,
zenolako ekintzak egingo ditugun datorren urterako. Orduen espero ditugu babesa oso aukitzea eta eskerrik asko denoi esan duan bezala belaunien arteko lan hau, oso polita dan lan hau aurrera eramatea.